Milioi bat euro aurreztu zituen banku batean zegoen diruarekin. Goiburu hori eskiniko Alioke egunkari batek banku batean egindako lapurretari. La Voz de Galicia egunkariak goiburu hau argitaratu du milioi bat langileri soldataren zati bat lapurtu izanari buruz. Enpresek 675 milioi aurreztu dituzte ordaindu gabeko orduekin. Zer irudituko litzaizueke Espainiako prentzak harrapatzetzat jo izan balu jihadistek Bartzelonako Rambletan 2017an egindako atentatua? El País egunkariaren arabera, Donald Trumpen jarraitzaile ultraeskuindar batek Ameriketako Estatu Batuetan 9 etorkin hiltzea tiroketa izan zen. Mendebaldeko komunikabideek terrorismoaren inguruan darabilten neurri edo ikuspegi bikoitza islatzen du horrek. Sirian, jihadistak indar matxinatuak dira eta gobernua erregimen siriarra da. Azer nolako iskanbila sortuko zen 11 S-aren ondoren, edozein herrialdetako egunkari batek goiburu hau argitaratu izan balu. Indar matxinatuek Ameriketako Estatu Batuetako erregimenaren bi dorre eraitzi dituzte New Yorken. Argentinako pobreziak eta goseak denbora asko behar izan duten nazioarteko albiste bihurtzeko. Baina krisi ekonomikoa Venezuelari buruzko albisteekin estaltzerik ez dagoenean, nori egosten diote errua komunikabideek? Nazioarteko dirufuntzak lagundutako gobernu baten politika neoliberalari? Ez, oposizio peronistari. Hauteskunde primarioetan lortutako arrakasta biribilak ekonomiaren astelen beltza eta arrisku primaren gorakada handia ekarri omen baitzituen berekin. Abuztuan, Irango petroleontzi bat atxilotu zuen Gibraltarren Erresuma Batuko armadak. Baina Espainiako komunikabideek nahiago izan zuten hainbat astez Iranek Hormuz itsasartean atxikitako petroleontzi britainiarrez aritzea. Ez al zen hurbiltasun geografikoa albisteak lehenesteko irizpidea? Ala eragin handiagoa du prentza korporatiboaren hurbiltasun politikoak NATOko gobernuekiko? Bangladeseko emakumeek aurrerantzean ez dute euren birjintasuna aitortu beharko eskondua izateko irakurri dugu. Duela urtebete, homosexualitatea despenalizatu egin zuten Indian. Baina irakurri alzen duten aurretik zerbait horretaz mendebaldeko prentzan? Bestalde, ezagunagoa egingo zaizue, behin eta berriz entzun duzuelako, duela 50 urte homosexualak diskriminatu egiten zituztela Kuban. Silvio Rodríguez Kubako trobalariaren abesti batek hauze dio, inork ez daki zer den komunismoa. Telecinco katean oso erraz ulertzeko moduan azaldu ziguten Bertin Osborne aurkezle eta abeslari milioidunak eta hark elkarrizketatu zuen emakumeak, Tamara Falkok, lanbidetzat multimilioidunen alaba izatea duenak. Komunismoa sistema bidegabea da esan zuten biek. Hiru bider gehiago lan egiten duenak berdin irabazten du. Beroki mota bakarra eros daiteke eta gustatu esarren mendira joatera behartzen zaituzte. Kontua da sistema kapitalistan biek, aurkezleak eta elkarrizketatuak, beren plantillako beste dozeinek baino 10 gehiago irabazten dutela, 10 gutxiago lan eginda. Azalduko dute inoiz programaren batean nolatan litekeen hori?